Kaixo, egunon, San Pedro, ezta? Ongi etorri Jainkoaren errinura. Miren Iturbe, abokatua, eta erreklamazio... Abokatua... Sentitzen du, baina gaur ez dugu zure gremioko inor espero. Ez, nator niregatik, gizadi osoaren izenean nator. Erreklamazioa jarri nahi diot zure nagusiari, 2020 garren urtez estreinagatik. Hemen duzu demanda. Baina... Ez baina eta ez baina ondorik. Ez didazu bukatuko urte hau iruzurra izan ez denik. Game of Thronesen azken atala ere ez da hain txapozeroa izan. Baina Jainkoaren bideak asma ezinak dira. Aitzakia merkea, ez, iruzurra da. Urte batzuk erdipurdikoak izaten dira, bale. Zoritxarren bat edo beste gerta daiteke, baina 2020a txerrikeria bat izan da. Bueno... Covidanena gehiagizkoa izan da. Joe, Sean Connery hilda, 007 honena, eta Maradona. Bai, penagarri zegoen, baina 2020an hil behartzen. Eta kopa aipatu ere ez, bestela... Nola? Pein iritsiko Atletik eta Reala finalera eta ez jokatu. Hau iruzurra da bai ala bai. Has dadila zure nagusia urtea hasieratik berregiten. Ez da pentsatu ere, 2020a urtea aparta izan da. Baina zer diozu? Pfizerren akzioak erostea bururatu zitzaidan eta aberastu egin naiz. Orain bai naizela benetako guztia alduna.